Bergarako udalak soziolinguistika klusterraren laguntzaz Bergarako nerabeen hizkuntza praktikak aztertu ditu eremuz eremu. Aizue, lagunduko aldiazue ondorioak aurkezten. Bai? Bagoazen liburutegira. Bergarako gazteek euskara gilen liburutegiko begiralekin erabiltzen dute. 80%. Ikastetxetako erabilera 72% dago. Xabalote gaztelekuan 78% egiten du euskaraz. Etxean 158%. Kalean dabiltzala 155%. Eta sare soziali dagokienez, Bergarako nerabeen artean 20 euskaraz darabiltenak 152 dira. Twitterren kasuan, kopuru hau 158ra jaisten da, eta denetan erdaldunena Facebook da. Euskaraz darabiltenak 129 dira. Eta ikusten dituzten telebista saioei dagokie portzentaiarik txikiena, 126. Euskarazko programazioa indartu behar dugun seinale.